Maite du. Eta orain, jarraitzeko, hori gari batzuen emango dira. Lehenengo eta behin, diabetik garritzen dira, Bermeoko abertatzeko parteideren bat, eta Bermeoko alkatea amintu badago. Mesedez, Bermeoko abertatzeko baten bat, eta Bermeoko alkatea. Gaur Bermeoko alkatea, eta Gaizka Mugarra, Bermeoko abertatzeko lehendakaria esan zaizazten. Olako egun berean, argazki batzuk eta guztien
Francisco Felipean, Daniel Pareja, Juni eta Cinco, ekipo. Eta orduan, olako undin laino bat guztian, dana ondaturik. Eskeniko dutko, eure kataloan, egin